postasun bezala, e, azkenen e, talde zail bat, zelai zail bat, e, zehose bat, bati daude hor eta, eta bueno, e, taldek nik uste momenturo erakutsi dola, ez? E, iru puntu nahi genitula, egia da, ja, ziratik ane, ba, bueno, bigarren minutun ja gol hori jaso dugula, e, momenturo saiatu geha, eta nik uste beha, bi, bi okasio dituztela gola, eh Paco beste garbi bat eta eta beste bai aukera guzti gurek izan diela, ez? Saiatu gea une oro, baino puntu bateako agarik e, ba, balio izan digu partiduk eta eta bueno, e, izan dan bezala azkeneko minutun eh ba bueno, ontzat eman beharko du. Bai, ba genekin, ez? E, Biharre talde bati baloia kentzen bali ma genion eh komodo hongo ziela, eh beraire baloia okitza gustatzen zaie eta, eta bueno, hortan saiatu gea, ez? Eh gu momentu askotan e, baloiak inotea, e, aukerak sortzea, eta, eta bueno, azkenen e, nik uste aspaldi gitikan e, faltaze biareatan asmatzea, bai golak ez e, ezen eta, eta golak sartu barra dauzkegu, ez, e, iru horiek lortzeko. E, nik uste hau bidea, e, gaur, ba, bueno, taldek erakutsi do, ez, e, ba, jarrera aldetikane, e, jarre aldetikane ondo gaudela ez nahi ditugula 3.1 lortu, baino baino ez da posible izan eta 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 bueno, <laughs> puntu bal lortu dugu eta eta azkenena etxea izan izandan bezala partidue, baino baino triste 3 puntuk lortze batean. Tento kono el gol eh creo que merecimos más, pero al final hay que hay que marcar para hay que meter goles para para ganar un partido y y eh, hoy no fue suficiente. Sí, sí, pero Llevamos muchos partidos ahora eh, jugando bien, pero sin ganar, y lo importante es ganar, eh, pero, pero claro, eh, es importante también eh, jugar bien para, para ganar, pero al final hay que meter goles y, y eh, hoy eh, salimos con, con un punto.